Castillo Suarez naiz, idazlea naiz, eta kasu honetan tokatu zaidana da ipuinari hasiera ematea. Batzuetan, triste nagoenean eta euriari duenean nire bihotzean, bizikleta hartu eta errepidera ateratzen naiz. Zuke olako ipuin baten hasiera egiten duzunean inoiz ez dakizu ze bilakaera izango duen. Orduan, saiatzen zara ahalik eta irekiena egiten. Biziki etorri gara liburuko parte bat irakurtzera eta idazlearekin hitz egitera. Entzutera liburua guk parte hartu duguna. Niretzat ariketa edo zaila zen, baina asko zailagoa da jarraipen ematea. Zergatik, kontuan hartu behar duzulako aurretik bestek idatzi dutena, eta horri jarraipena eman behar diozu modu koherente batean eta erakargarri batean. Gure parta izan da bita aian bizirik egongo zela pentsatzean, eta gu pentsatzen genuen bitak protagonismo hartu behar zuela eta bizirik egota pentsatu genuen. Jarri genuen taldeka eta eman ziguten denbora pixka bat pentsatzeko ideiak, eta gero taldeka esan genuen gure ideiak eta hasi ginen pixka bat historia osatzen. Azkenean, giza eskubideen gaia ez da zehazki lantzen liburua idazten hasten garenean, lantzen da zeharka hainbat momentuetan. Ukrainiako gaia atera zenez liburua idazterakoan, hor bai hasi ginera pixkat ze gertatzen den, zen nolako interes ekonomikoak dauden atzetik, hasi ginen pixkat Ukrainiako gerraren inguruan hitz egiten, baina azkenean giza eskubideen kontua ateratzen da askotan. Idazten dugunok gauzak hastea edo idazlan bat hastea gauza erresamarra izan daiteke, baina zailena da horri segida ematea modu erakargarri batean eta interesgarri batean, eta kasu honetan balio erantze batekin, eta da hori azkenean giza eskubidei buruzko ipuin bat izan behar dela. Bi hitzetan esan da, ipuin honetan azpimarratzen den ideia da inork ez dituela gerra maite eta alde guztietan daudela kalteak. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.